Beasainen ere esne makina inauguratu duzue gaurkoan, Goierriko hirugarrena da, ez dakit behar handia dagoen edo zer dela ireki duzuen Beasaingo hau ere. Bueno, guk ikusten genuen Beasaingo udalaren aldetik eskaera izan genuen esne makina jartzeko, eta bueno, ikusten genuen ze interes zegoen, baita ere, herrian ere jendeak esaten zigun, ia zergatik ez genuen baita ere Beasainen jartzen, bezala Ordiziaraino joan beharra zeukatela, eta erreztasun bat nahi zuten, ez da. Eta orduan animatu ginen pixka bat makina hau ere jartzea. Bai, makinaren funtzionamentua oso horreixa da. Guk egiten duguna da, esnea tanke batzutan ekartzen dugu, ia pasteurizatua dago esnea, ekartzen dugun esnea pasteurizatua dago, horrek esan nahi du ia edateko prest dagoela. Orduan guk tanke horietan ekartzen dugu, esnea barruan sartzen dugu, tanke hori barruan sartzen dugu, eta ia makinak berak ematen du esnea. Litro batek euro bat balio du, esnea ez da ezertarako manipulatzen, bakarrik egiten dena da pasteurizatu, makina batetik pasatu temperatura altxatzeko, temperatura egoki batera iritsi eta gero azkar jaitsi temperatura, hori da egiten den bakarra. Kalitatezko esne bat izateko, azken batean ikusi behar da hasieratik bukaeraraino, ez da, esne horren nondik norako guztia. Guk ganaduak, etxeko ganadua du guztia, baita ere baserrian ditugun terrenoetan gure belarrarekin hazitako ganadua da, gure alden guztia behintzat etxeko elikagaia da ganadua jaten dutena, eta gero noski bai ganaduaren ongizatea guzti hori zaintzen dugu, eta gero noski baita ere esnea bere transformazio guzti hori da asko zaintzen duguna baita ere. Azken batean guk egiten duguna da prozesua hasieratik, ganaduetatik hasi eta bukaeraraino guk geuk kontrolatzen dugu. Horrek ematen duen ziurtasunarekin. Azken batean ez da 10 esku ezberdinetatik pasatzen, baizik eta guk egiten dugu guztia. Baserritarrentzako aukera bikaina, garai hauetan baserriko esnea saltzeko, bestela gaur egunean baserriko esnea saltzeko bideak ez dira garai batean bezain errazak. Garai batean egia esan behar baldin badugu, baserritar askok saltzen genuen kalean esnea. Gero kontua da, hori pixkanaka gutxitzen joan dela. Utzi dugu kalean saltzeari utzi genion, urte batzuk, nahiz eta guk beti jarraitu izan dugu hortan, ez da. Eta beste modu bat, bakarrik produzitzera mugatu gara gehienok behintzat, ez? Guk garbi izan dugu beti gure helburua izan behar dela guk ekoizten dugun esne hori kaletarrei, kalean, biztanleei zuzenen eskaintzarena. Eta hau da modu bat hortarako. Guk esnea poltsetan ere saltzen dugu, bai denda, bai jatetxe, bai kafetegitan, eta orain baita ere makinak edo ez dakit teknologiaren aurrerapenak ematen dituen erreztasunak erabiliaz, esne makinak duela gutxi hasi ginen jartzen.